Zarauzko haize freskoa, Zarauzko olatuak, berak olatu erraldoiak, olatu handiak surfeatzen ditu, baina gaur gure galdera txiki, bihurri, txorrotxak surfeatu beharko ditu. Biba, Asi Muniain! Horrela egiten da? Horrela egiten da, oain hola inberromen da, ez dakit. Ja, ez dakigu. Hainbeste protokolo aldaketa, zertan amaituko teo. Auskalo, 20 metroko olatua zer da hori? Hor barruan txiki sentitzen zara edo olatuarekin batera hazi egiten zara? Hazi, ez dakit, ni 20 metro entzun da txiki egiten naiz, ez dugu. Hola planteatuta eta batez ere solairutan aplikatzen azten izenen ez dut ezer jakin nahi, baina gero itxasaldia arrotzen denean, orduan bertan egon nahi, hori bai. Eta hori zer izaten da, zenbat eta handiagoa orduan eta hobe, ala neurriak ez doa inbeste inporta. Baldintzen egoerak eta olatuan morfologia edo formak, azkenean horrek utziko gaitu gehiago gozatzen, o arrisku nabarmenago batian edo tesitura batian jarriko gaitu, eta horrei lotuta gero gehiago dijoa benetan gure gozamena. Baldintzan arratzak azkenen segurtasuna asko primatu berra exigitzen du, eta baita ere urazala ez da leuna, orduan mozketak eta biraketak eta ez dia hain oparuak izaten edo hain erosuak. Ordu linea zuzenak eta ez dugu hainbeste gozatzen. Normalen tamainan baino baldintza garbietan gehiago gozatzen dugu. Nik ez dakit, hala ere, horre beldur pixka kendu ote jazun ez dut uste, Baina 20 metro garbi daudenean, hori ederra ez da? esaten diona, hori zoragarri izatea. Pentsatzen dut, pixkanaka joango dela bat oitzen, ez da? Basiko zera, gu hasiko gineak 50 zentimetrorekin, gero metro bat, 2-3 lau eta 20 metrora arte. Neure baita, 20 zentimetrokin hasi nintzen, 50 eta gero jo nintzen, nire mugak bultzatu zoi da. Azkenean hor daun sekretua, ez ez da, beste sekretoi baizik eta itxasoko dituzun ezagutzak garatzen jun, esperientzien arabera, eta zure mugak horren, zure maila tekniko eta ezagutzan arabera, eta zure muga fisikoen arabera, pixkanaka progresiboki, pazientzia izanaz, pixkanaka bultzatuaz, lagunik gabe geratu arte. Gero plan egiteko arazokin, gero. Asi Muniain, arnasa hartuta, hemen gatoz bueltan. Bai. Bat planteatzen hasten da. Irtera gendun, bilar, olatuta, bueltatzeko aukerik izango, dugu? Hau da. Horixe bera, zuentzat guztiz aldatuko zen zuen panorama, ez da? Eta batez ere, maila internazionaleko lehiatan, gure nahi pixkat gertuagotik harrapatzen hauen kasuan, olatu honditan eta atzerritik etortzeko deialdiak ezin dute gauzatu, osea, ezin dute garaizailatu itxasaldiako deialdira, baldin eta nondik zatozen restrikzio gehiago dituzulako eta imposible izango litzakelako, kuarentena egin eta gero lehiatu alizatea itxasaldia garai harrapatuaz. Hor etzan dute oizko formatua eta nahi dute egin bertan afinkatuta Nazare inguruan eta pixkat kostalde hortan dabiltzan jendiakin, nahi dute olako erakustaldi batein. Baina bainik ez da bezarra itxita. Dana zintzilik, azkenen. Zezuk normalian bidaiatuko duzu urtean zehar zenbat aldiz. Eta aurten? Aurten nire asmoa Galizian gehatzia da, baina Galizian ere bere eragozpenak dituzte, adierazin berdezu sarrera sartu alizateko aldiz aurretik xuntakin harremanetan jarri bertzea eta txosten bat bete, haiek ezagutza izan dezaten. Eta gero gauzakan ere zorrotz jartzen baldin badia, aurrekon bezala berdina gertatu zitzaidan, han konfinatu nahi genuen, aukera mantziguten eta gero behartu egin duten etxera bultatzea horren. Asmuan gehatzekoekin, baina... Eta online hainbeste esaten den honetan, surf online hori ez zaizu gustatzen hainbeste, ez da? Ez du asetzen eta Espainiak ez ditu gatzuraz... Hori ez zaizu gustatzen. Laprastatzen. Aipatu duzu Nazareko tokia edo horko olatu batekin ibili zinen, munduko txapelketan, ze olatu zen hori? Bertan arrotzen da hor, demagun munduan kontxiratuta dono urautsik handiena olatuik garaiena, eta itxas badulako bestelako gaitasuna biderkatzeko 2 edo 3 olatuen garaiera ailegatua. Zalekit 3 metroko itxasaldi bate eskaini litzake 6 metrotik gorako olatuk. Eta horre sekulako potentziala eskaintzen du, eta ja kokatu da mundu mailan, Erromako kolisioa non gladiadore guztiak bantxen luzitu nahi duten nolabait, ezta? Hori izan da aurten surfeatu duzun olaturik handiena?
Ba, izan liteke txapelketan hartu nuna, garaienetakoa bai aurtengoa. Zenbatekoa zen, jakin baliteke? Ba, ez dakit, ze ez dute, kalibratzen dute, urteko olaturik garaiena bakarrik kalibratzen dute, bestetan ez dute nahi itxuraz busti. Nahiko zaila izaten da eta hor bustitzia, olako detailetan. Eta, ba, ez dakit, ze izan lezaken, baina, bueno, urteko haundiena baita ere Kailenik hartu zuen lehiaketan. Eta, ba, bueno, ba, hori pixkat kiliko lan ibili izan, ba, niretzako garbi izan beria garaiago izan zala, baina ez zebilen ura urrun, orduan, bueno, ba, berriro gerturatzen geha, ba, ez 20 metrotara, niretzako txikiago izan zen, baina bai, 15 metro buelta hortako... 15, be... Nahikoa. Ez dakit, jendiak hori esaten du, nahi ez dut oso gustoko kalibratzia egia esan. Porque azkenean perspektibak eta norbean ikuspegian arabera asko aldatzen. Eta Surfaros proiektua, hori eskuartean daukazun beste gauza berri bat, zer da hori, hasi? Ba, bueno, bai, azkenean, ba, sekulako iraultza igea bizitzen eta aldaketak ja belaunaldi batian ez datozti, baizik, eta belaunaldi hortan sekulako aldaketak datozti. Eta bai botatzen nula faltan, leheno egiten genitun lan mimatu horiek, ez da? Non ez genuen itxasoko edo kostalde hortako baliabideetaz gozatu eta osa gaur egun iten dan bezala eta ja segitun saretu eta jazta ez. Nahi genuen ba pixkat bertako paisaia, ohiturak eta oidana bilduaz berriro lehenoko lantxo politak egitera bueltatu, ez da? Pixkat mimatu eta behintzat hori izan dalia nolabait ere hango kultura, hango jende eta hango ohiturak pixkat sustatzeko eta gure truekeko txampona, ez da? Hainbeste eskaini ondoren, ze gutxigo pixkat baien ohiturak eta barzaltzea. Ez da surfa bakarrik, orduan surfa baino gehiago da zabaldu egiten da surfetik. Hori da, eta adierazten duen bezala Surfaros helburu bat du, non lurmutur horietan, faro imponente horiek aurkitzen dian lurmuturretan, hainbat eta hainbat olatu berri topatu ditut kostalde guztian, eta nahi ditugu urautxi berri horiek surfatu enkuadratuaz faro emblematiko horiek. Eta horrek sekulako indarra emango dio, eta fotografikoki sekulako aberastasuna izango gu, eta hainbat erronka markatu ditugu. Oain COVID-anekin pixkat dana erdikiliko lodakau, ikusiaz, itxaroaz, abertze gertatzen da neguakin, azkenien pretxaurrekoik ofizialik ere ez teuen, ez geha asiate joka ere ez, ikuste duelako ez dela momentuiko parona, eta apustu ingo dugu gure aldetik, eta ikusi, baino hastia dakaun, baino uste gaitun. Eta ze irudik bete zaitu gehien? Galiziko irudik dudik gabe, eta ezkean bizi izan ditudan momentuak oso hile guzti jartzen zizkiola tinko. Azkenean kostalde horrek badu, bestelako haitz granitiko eta bestelako amildegik eta eta hor, ez dakit, bizi izan ditut momentu oso hunkigarrik eta kolore kontrastek, haitzeko kolore kontrastek sekulako indarrakin eta olatuen potentziala deskomunala da, orduan. Nahi maite mintuta daukan lurraldia da. Nahiko lurralde basatia, ez da? Horrela deskribatu duzun moduan behintzat. Zu zeu ere, ez dakit ezotezaren batzutan basati xamar ibiltzen, eta batzutan kostatik itxasuan barruralderago ere arazoak izaten dituzu. Ze gertatu da? Bueno, azkenen, hoi da behartzen desunean. Egoerak zeneukan plana, bera erortzen danean, eta hala eta guztiz ere, segurtasun minimoiek bete ezin ditzazkezunen, eta zure erronka aurreaten nahi dezunen, bestelako esposizio baten jartzezea. Zer da, egoskorkeria pixka bat? Egoskorkeria, ala egitea, olako ikaitzetan eta olako baldintzekin, ja ez da oso gomendagarria itxasoratze dutza, eta are gutxigo uretako motor batekin. Behin honaino etorrita ez, behin hemen gaudela. Oixenien behar, klaro. Ondo iritzen baldin bat dizu, jendea konbentzitzeko zer esten egin behar ikusi ingo dugu? Ados, guazen ba. A ver, aquí hasi gunean. Con Xavi López. Esta es la primera retransmisión en la historia de un naufragio. A ver, tengo mucho zoom. Coño, cerquita. ¡Vamos, equipo! Bueno, a ver.
Parece mentira, pero estamos de naufragio. Nos ha dejado tirada la moto y hemos tenido que aplicar los pocos recursos que teníamos. Nos ha dejado la moto tirada justo en Rocaputa después de un serión gordo. Y entonces, bueno, pues hemos tenido que saltar al agua poniendo el cabo en la proa, tirar de ella un poco para salir de la rompiente. Y luego hemos utilizado la propia tabla de towing después de que hemos librado el primer pico. Por el viento del oeste nos estaba arrastrando hacia Playa Gris. Y caían unos... Alegia, motoak utxe egin zuen, ezta? Hoxe. Motorrak utxe egin zuen eta zerbait asmatu egin behar. Hoi da, teknologiak aurre egiten du, baina beti ez du asmatzen. Eta, bueno, manifestatu zen, potxintzun, eta hori, egin genuna zen, txikota, oain gontan, motorra guri tiratzen gunien, pixkat errolak aldatu, inbertitu. Eta zuek. Motorretik tiraka jarri gerin, nik protokolo aktibatzen nun, lehorretik aktibatzen nun bitarten, eta lehenbiziko urautxia libratu genuen, eta izeakin bagindoa zen beste bigarrengo urautxira, Planeixara edo Plaiarrizera, eta hor ja esan genuen, bueno, oain ikusi genuen beste serie bat sartzen, ureta salto egin genuen gu pixkat haizeak aruntzera manez gezantza, ez eramatearren, eta gero egin genuna zen, itxasaldi hori, bultzada horita gero gaina igo, eta erreskateko kamila eta surfeko ola erabili, haizeakin belaontzi lanak egin eta lehen baldien guruzatzeko. Eskerrak espertuak diena, bestela. Eta gainera grabatu. Hoi ja behin gainditu eta gero patxarat gaude ura. Behin estutasuna pasata gero, Etxean ez dizueta esaten zerbait horrelako gauzak ikustean, aizu, gelditu zaitez etxean edo. Aitortu beharra dakat, giro honekin noaua, zizurfeatzeko ez dik utziko eta, baina, bueno, igual batean bat, olatu batzu pasazkio, ja pixka filtratzen da, eta, bueno, goita manager. Etxien ja oituta de hongo dira. Oituta dabe, egia zen. Beldurrik etzen un pasa? Ez. Esan egia, ez? Beldurrik ez, a ber, nik hor Xabiri izuztarren ginanen garbi esan nion. Bueno, txaketak enduzazu, Xabi, ze oain, haitzetatik aterako gara eta motorra galduko dugu. Oso garbi itzen gaizut. Jun asimilatzen hori gertatuko dela, eta guazen gure baliabidek erabiltzea, ekididezak egun egoera, eta buelta eman. Eskerrak baliabidi dago zena. Eta zer behar da beldurtzeko orduan? Zer behar da zuek beldurtzeko? A ber, Horreta hundia beharko da, ez? ez que azkenen hor, beldurra bai noski, azkenan beldurra nuna zen batipat, uretako motorra galduko benulako eta horre sekulako galerak sortatuko zizkilako, egun guztia gero motorra erretiratzen handikan ibili behar borroka, baina beldur fisikoa gure integritateagatik ez. Arazoa motorra. Artzaiak ardiak mendian galtzea bezala, ezta? Hauen kasuan itxasuan motorra galtzea, eta gero bila joan behar. Hori da, zuk ere beti buruan duzuna, olatuak, beti olatuak, eta olatuak balin badatoz, dena utzita olatuen bila. Bai, batez ere ja kalibre batetikan gora, 4-5 metroko itxasaldia etortzen danen, ni denakin apurtzen desentitzen den, baina kale egiteko arriskuak inengo zinaten, Zuaz geratzeko erreza ez da izaten, ez? Olakoa da honian, edo zein momentu da, bueno, ni banoa, hala. Bai, azkenen nik beti esaten deten bezala, itxasoak ez du eteitzen, ez kompromisu familiar, laboral edo sozialetan. Inoiz norbait aserretu zaizu? Aserretu ez, zorionez, porque, karo, beti oso prudente izan naiz, eta beti, letra txikiak ordea hau esaten du, baldin eta. Orduan jendeak erosten dit. Gainera, aurre ikuspen batekin gaur egun funtzionatzen da, ezta? Hoi da, erretxagoa gaur egun. Hoi da, azken, aste bete lehenago ja badakit, benetan itxasaldi batean godan, agian ez ze baldintza zehatz izango ditun, baina bai gertutasun horrek esaten dit, adierazten dit, ostra, arriskuan dago nere konpromisuan ekana, edo zita hori ezin goet bete, erabakiak hartu behar. Asi, zuzen bat, olatu pilo bat hartu dozuz, da ondizenak, bado baten bat esan dozuna, ondinoko ez dozuna probata hori nahi dutei, bado baten bat. Bai, bat badao. Bai? Bai, bat badao, taitira gustatuko litzaiak ejutia. Ez zara sekula izan? Jaupoko olatura, ez? Sekula ez. Ez que, gertatzen dena da, bidai garesti bat, bertan logistika eta bar koordinatzea sekulako esfortza eskatzen du, eta bueno, diru horrekin hainbat erronka egin ditzazket aldi berian, orduan pixkat beti horretxek arrazoi horre frenatu nahu. Haititik Euskal Herrira etorrita, kanpotik ekarritako kirola da surfa, Polinesiatik ez, orain 5 mende edo, hori esaten da, Euskal Herrian indarra handia hartu du, edo hartu zuen bere garaian. Hori da, izan ere, eta azkenian lotura
eskuratzu zena deu, sarrera jatorri horrekin. Azkenian Europara Biarritzetik sartu zen, eta Biarritz bertan deu, eta azkenian edatzen hasi zanen, eta lehendabiziko zurlariak ere bidaiatzen hasi zanean, Kantabriko kostalde hartu zuten, bere tramankuloiekin jende hasi zan ja astoratzen, ezta? Eta hor hasi zan gurpil hori biraka eta biraka. Eta zein dira gaur egungo edo etorkizuneko euskal surflari topak, neska zein mutil, zein izen entzungo ditugu? Arrobia badago? Arrobia badago, eta oso fuerte dabiltza, eta batez ere nesken arloan esango nuke sekulako emaitzak egiten. Oain, Portugalen ibili da bigarren postu egin du Nadia Erostarbek, esate bateako, berare Zarauztarra deu. Nadiak okerrez banagozi izango ditu, arrasto galdutakat, baina zen mezotzi bat urte, hogei bitarten asko jota, gutxi, bai. Eta sekulako proiektzioa du. Eta beti esan dugu, Aritz Aramuru hor ikusten dugu, Aritz izan da gure lehiatzaile duinena, azkenean hortarako jaio izan da, eta sekulako lorpenak egin izan ditu, eta beti esate genuen, olako bat ez da aterako. Baina, egia da estrategikoki oso ona deula, baina surfistikoki, teknikoki, beste hainbat surflarik, igual ez Aritzek zezkan baliabide horiek eo rekurtso horiekin datozenak, baina bai teknikoki oso maila formatua dutenak eta oso sendo surfeatzen dutenak, eta seguru, kanpaikadan bateo beste emango dutela. Gero eta surf gehiago egiten da, Euskal Herrian? Bai, nik dudi gabe. Nik eski inguruan ikusten dut, ingurukoako indanak surfaitza. Zuk zeukana? Nik ez. Zuk ez? Esaten diate, oído de surfista daukatela, baina surfista ez dut sekula. Beti esan da, ez da? Osea, surfa kirol pijo bat omen da. Digo, ostia, oan ja, eozein, matximentako baserritarrak ere, azte burutan igualtak, olatuan eta bere kompromision arabera, bainu bat emango igual. Orduan ja ez da lehenokua. Eta oso ikusgarri nadana da, baita Madrilen eta baita bastar guztietan danian aida edatzen. Osea, gure espektatibetatik arago. Eta honek ze sortuko? Edatzen ari dena, da baita ere, pixkat hortaz ari gara orain, baina surf eskolak ere txampinoien gisa ari direla edatzen, zuk zeuk bat baduzu? Hori da. Azkenian ni beti 8 urte nihua udalakin eta bestelako instituzioekin biltzen eta bar, eta 8 urten ondoren oraindik ez da hor regulatuta. Beraiek kontrakoa adiraziko duten arren. Zergatik esaten eta hau, gure hondartzaren baliabideak mugatuak baldin badia zergatikan eskolak mugagabeak, orduan ez dakaz entzuik. Gertatzen dena da hor juridikoki utxune nabarmenak daudela eta sektore kontsideratu eta legeak egokitu beharko liraketela egoera berri honi aurre egiteko. Horrela azten jarraitzen badu egin beharko da. Esentzia galtzen egia eta ja Donosti bat ja saturatua dakau eta galtzen hasitzea. Zarautzen ere gure mailai gorenenak udara honen ondoren ikusi izan ditugu. Batez agian, lehenbiziko sintomak izaten dira beti dijoaztia txikituta egoera excepzional eta oain gertatu den bezala estelada ezin izan dute Katalunian ospatu, bertan jaizen, olatu oparoak zian, giro politia, zein du, bertan zeon COVID-an egoerakin, jendea iparraldera igo da. Eta, kostalde guztian gainezka egin du. Eta Zarautz nik sekula ez dut ikusi, nik surflari bezala eta herritar bezala ni lotxa sentitu nun. Nik hau ez den... Eta gauden egoeran egon da, Hori da. Gainera hori. Eta denba guztian jendeak kalera botatzen, eta esaten, baina protokola badao, ez desute ikusten, jendea, baina gainezka egin darri, esaten, hola ondo ez. Beno, 8 gutxi oraintxe, gaur Maria Txibitek ez digu gutzi zurekin beste olatu gehiago hartzeak. Berak eten digu, neurri batean edo bestean. Agurtu beharrean gara, eskerrik asko. Hasi munien arrotuko ja berrik eta torriko da gerra izateagatik. Hori da, eta Ana Goitia zuri ere eskerrik asko.